Gernikako festetan sortu zen Etorkizun Beltza taldea sortzeko ideia, 2008an izan zen. Gerora, pixkanaka banda osatu, arratzun lokala finkatu eta heavy metal musika lantzen hasi ziren. Ordutik, maketa bat eta disko labur bat plazaratu dituzte eta lehen lan luzea izango dena grabatzen ari dira. Euskarazko heavy klasikoaren jarraitzaileek entzun beharreko banda berri bat dute. Zuekin, Etorkizun Beltza. Eskerrik asko. Amalurra defendatu! Gure ama, nekar dabe.
Eskerrik asko. Eskerrik asko. Erentzukearen eizara. Entzun esango dudana erne egon Gorrotoaren sustraia ebagiko dugu
elkar zenidetasunean gure zua bizirik irango du. Zer idiozu beldur, dardarka ikusten zaitut, zorrotik ateraz papa, sorte hon izan, gau otxontan, heroi berri bat jaio da. Dabru harima, garrasika, susko egaldia, kisnak baitzen bere gozea azetzeko. Metiko tontorrak, lurrez beteak, aztarnan nabari da. Izaki ezurrak, sakabanatuak, haragi ustelaz beteta. Bihotza ausarta, hurbiltzen ari da, heriotzara. Bere misioa argi dago, erantzun
Zoramenaren maizuak.
Eskerrik asko. Atera den neska eder bakarti hori dirudi zeo zer itzartzen dagoela baina inor ez datorrela hurbildu egiten naiz bere ondora zelako perfume gozoa gorputzin ez dezina hain gerutasun itxura Duraturi ezin dagia izan hain geru baten aurrean nago ez dut itxik mututzen nau nire izena izan duenean beldurra bihotzean taupadak burrundaka zurirri barrea ikustean sentitzen dut zeruan dagoela gidatu mirarima zuroera gau honetan betirako bueltan zure goren artean hain geru begiradean zerua miran gerua bizirik sentitzen naiz zura zala laztantzean betirako bueltan zure goren artean hain geru begiradean Eskerrik asko. Berpiztu dezagun metal sua.
Eskerrik asko. Narrasti, gezurti!